nahi zenetik zientzelari izan nahi nuen, baina zein arlotan, ba ez, horrela irurterekin ez nekien. Baina irurterekin oroitzen naiz horrelan, ni zientziarekin liluratuta nengoela, ez da? Eta hori izaten didate, ba hori, familiakoek. Baina nik uste dut, ba hori, ba, bide bat izan zela niretzat, ez da horrela ikustea nondik joko nuen. Ora zientzian bai, et gero fizikan, ba ez dakit, ba izango zen, 10 urte edo 14 urte euskanean ja banekien fizika nuela gogokoen eta ja astrofizikari ba ja unibertsitate garaian. Uste dut gurasoek ikusi zutela nik horrelako tendentzia bat nuela eta orduan hori sustatu zuten bai. Orduan ba neuzkan ba hori kimika jokuak irurterekin ez baina ja 8 8 ez aitarekin beti jolasten, no? Nola bera hor zegoen ta basagoia egiteko ta ez dakit experimentuak egiteko edo mineralak edo bai, horrela gauza txikiak edo izango ziren, baina horrekin ba hori afizio hori sortuz joan zen. Oso gazte hasi nintzen eskabatzen, ja da, ez dakit 14 urterekin, edo ja eskabatzen dut hartu. Baina norbaiten bitartez, hor nola izan zen hori? Ba nuen anai bat, familia onditsua gara. Eta nire ez txikiena. Gaztena izan nik, beti izan ditut aurretik, ez? Ba, aurretik beste batzuk ba, laguntzeko ba, beste disiplinatan sartzeko. Eta justo nire ni baino zarrago dana geologia ikasten ari zen eta gainazpelo zen, horren esagutzen zitsun txokoak, zuloak, bai. Eta hori, ba, Paco Etxeberriaren bitartez, Paco Etxeberria bebai bere garaian esperologoa, ba, jarraitzen duz pelogo izaten, baina bueno. Jardutezun, ez? Bai. Eta, bueno, Paco Etxeberriaren bitartez, ba, gombidatu ninduten zestora joaten. Ezke, hemen gaude, akumeak daudelako, bai, nahiz eta museotan kostatzen dula batzutan ikusten. Hemen gaude afrikarrak garelako eta afrikatik etorritakoak garelako, egon dira beste espezie batzuk, mestizoak gara, begiratu gara beste aurreko espezieekin, halako gauzak esatea da egungo paisaian, paisai politikoan eta ideologikoan, nik uste nahiko garrantzitsua. Klimatologia aldatzen ari da, bai aldatzen ari da, oso azkar, baina esan dezakegu oso azkar, inoiz baino azkarrago aldatzen ari dela, baditugulako datu zaharragok. Bestela zaila izango zen hori baiestatzea. Nik uste dut Alvarok oso gauza garrantzitsu bat esan du, horrela zientziak, edozein zientziak, horrela gure lekuan jartzeko baliatzen dugu. Horrela gizakia zer lekua daukan, ba, lurrean, kultura munduan, unibertsoan baita ere. Nik uste dut behar bada hori dela ba, gizakiak errez ikusten duena. Horrela kultura aldatzen da aurkitzen dugunagatik. Eta aurre egin behar diogu zenbat prejuizioei ba, zientziak ematen digun ba, datuekin. Ezta? Behar bada hori da nik esango nuke daukagun ekarpenik importantena, baina behar bada ez baldiatuena, baina kulturan eragin hori izatea niretzat oso importantea da. Eta gero badaude beste eragin batzuk, eta horiek dira behar bada ba, kultura makroekonomikoan ba, balio gehien ematen zaiena, eta aurkikuntzak horrela teknikoki, gure zientziak ba, bultzatzen ditu nola baiteko salto teknologiko horiek. Eta salto teknologiko horiek batzutan ba, gizartean eragina ere izaten dituzte.